Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon itzuli gara, urteko lehen saioa dugu gaurkoa dagoeneko, urteko lehen egunak joan dira, baina gaur astelena da eta beraz, guretzat gaur hasi da eta abiatu da 2022 urtea. Ez daude urte on edo txarrik, batzuentzat astezina dena beste batentzat asteko moduko izango da. Baina nik 2022ari usai goxo hartzen diot. Noski, larun batean hasten den urteak festa urtea izan behar du, seguru. Bai, baina larun bata joan zen eta iritsi da astelena. Beraz, martxan da kafe makina. Ilargitan astelenak zenbat astez atzera Ba, gu lanera eta aurrak ikasgeletara, bueno, batzuk behintzat. Bai, Ipar Euskal Herriko umeak ere gaur itzuli dira, eskoletara. Intzidentzia tasa inoiz baino altuagoa da, eta beraz, kontaktu estuetarako protokoloak gogortu egin dituzte. Adibidez, ikasleek 3 test egin beharko dituzte lau eguneko tartean, bilakaera egiaztatu ahal izateko. Ez da erraza izango horrela oreka mantentzea, beraz, animo ikasle eta irakasle guztiei. Hego Euskal Herrian aldiz, Errege Zamalkoen ondoren itzuliko dira ikasleak, Iruñean ohiko desfilea egingo dute, aurre ikusitako ekitali guztiegen. Gasteizen eta Donostian kabalgataren ibilbidea moldatu eta parte hartzaileen kopurua murriztu dute, eta Bilbon erregek emanaldi bat eskainiko dute. Baina guk ezkenuen erregen zaiego nahi eta txintxo itzuli gara lanera. Bai, hori da. Gu ez gara ez Meltxor, ez Gaspar, ez eta Baltasar ere, baina ditxosozko Omikronari ies egin diogunez 3 erregen maila osatu dugu gaur. 3 erregen maila, ziur asko askoren urteko asmo ona mendi hori igotzea izango dela. Bueno, digotzeko entrenatzea Bai. behintzat. Itxasoaren harimada garur gainean bitxa, kantatu nahi dut bizitza. Guk ere egin dugu gure asmo honen zerrenda eta ziur gaude zuetariko askok ere egin duzuela. Baina ideiaren bat nahiko bazenu, proposamen batzuk egingo ditugu eta eztabaidatuko dugu ea asmo honak egin behar diren edo ez diren egin behar. Baina asko izango zarete etxean zaudetenak, kirola egin ezin duzuenak, positiboa noiz bihurtuko ote den negatibo pentsatzen ari zaretenak. Zuentzat, telesail eta filmen zerrenda osatu du Idoia Davila Uzkudunek, badakigu aspertuta zaudetela eta ikusentzunezkoak agortzen hasi zaizkizuela, lasai, zegu proposamenekin gatoz. Primerako laguna, goikarri astuna, divertigarriena, naskatzen gaitu. Epa. Orain ez, orain klikla piztu telebista ez, orain piztu irratia. Noski. Urteko lehen gonbidatuak merezi du eta. Julenei Jarramendi elespuru etorriko da gurera, eta izan inurri proiektu aurkeztuko dugu. Minbizia pairatu edo minbizia inguruan duten pertsonen komunitatea osatu dute. Antzeko errealitatea bizi duten pertsonek elkar ezagutu, esperientziak elkarra banatu eta bizitza ospatzeko espazioa sortu dute.
Julenek hori guztia kontatuko digu. Ba hori, irratia pizteko eta telebista, ba gauerako. Urteberriarekin aldaketak datoz, baina ohitura batzuk ez ditugu galdu. Beraz, saioa hasi aurretik... Gaurko egunez, zer? Gaurko egunez, duela 2 urte, Txinak bidalitako Chang for zunda ilargiaren alde ezkutuan lurreratu zen. Hori lortu zen, lehen zuntza izan zen. Ilargiaren alde ezkutua? Pink Floydek abesten zuen bezala. Zenbat aldatu den mundua historian zehar. Gaurko egunez Txinaren zunda ilargira iritsi zen, eta gaurko egunez Leonardo da Vinci bere makina hegalaria probatu eta ez zuen arrakastarik izan. Bueno, baina noski, 1986 zen. Da Vinci gaixoa, trena asko zobea da. Gaurko egunez inauguratu zuten Beijing eta Mosko arteko trenbidea. Bai, eta trena gainera hegazkinek baino gutxiago kutsatzen dute. Bestela galdetu Greta Thunbergi. Gaurko egunez jaiozen azken urteetako ikasle ezagunena, Greta Thunberg suediarra. Klima aldaketaren aurkako ekintzaile sutsua da Thunberg, eta horregatik Suediako parlamentuaren aurrean ikasle greban kantolatzen hasi zen 2018an. Ordutik ezaguna egin da mundu mailan. Klima aldaketa izotzaronetan, klima aldaketak zure azalik gabe utziko nau, klima aldaketa izotzaronetan, klima aldaketa. Aizue, nere izenkide bat gaurko egunez jaio zen. Amaia Romero Arbizu, Operación Triunfo 2017 irabazteagatik egintzen ezaguna Iruñako abeslari hau. Gaur bertan Iruñako Yamaguchi parkeari eskainitako abesti bat argitaratu du. Como yo he llorado amores en las fiestas de San Juan, con los cerezos en flor, en las fiestas de San Juan, me pregunto si en Japón. Eta gaurko egunez jaio zen... En el parque de Pamplona, en Yamaguchi ciudad, hay un parque en mi Pamplona que yo quiero recordar. En el parque Yamaguchi yo me Eta arratsaldeon bide batez, naiz irratiaren entzule zareten hoiei berriro, ze orain arte ezkaitu zuen entzun. Batzuk astelena dugu urte berria eta ahaztu zaigu gure sistema zentralarekin bat egitea, zuntzak espazioan barrena eta gu hemen zuntz optikoari konexiorik egin. Eta gu jenderi eskatzen telebista itzali eta irratia pizteko. Bai, neska. Egin dezakegu laburpen azkarra, Laburpen azkarra ingo du? Bai. Gaurko egunez, Txinako zuntza ilargira iritsi zen. Ipar Euskal Herriko ikasleak eskolara bueltatuko dira. Eta Da Vinci gaixoa saiatu zen bere bizileta hegalariarekin, baina 1986 zen. Esan dugu trena hobea dela, ez? Tren asko hobea da. Eta hori ondo daki Greta Thunberg ikasle suediarrak gaurko egunez jaio zen. Eta Amaia Romero Arbizu ere bai, nere izenkidea. Eta Iruñako, gaina kasualidadez gaurko egunez, Iruñako Yamaguchi parkeari eskainitako abestia estrenatu du. Eta gaurko egunez jaio zen Stephen Stills musikaria, Crosby, Stills, Nash and Young taldeko kidea Rolling Stone aldizkariaren arabera, historiako 100 gitarrista onenen artean dagoena. Don't you ever ask them why, if they told you would cry, so just look at them and sigh, and know they love
Eta kaso laburpenak egiten hasita kontatuko dizuegu gaurko saioan zer datorren, ezta? Gaurko saioan, asmo honei buruzko eztabaida bat edukiko dugu. Julen Ilarramendi etorriko zaigu izan inurri barkatu proiektua aurkeztera. Eta aipatu dugu, asko etxean zaretela, positibori noiz negatibo bihurtuko zain, eta dagoeneko entretenimendua, ikusentzunezko edukiak eta bukatzen ari zaizkizuela, eta horrexegatik Idoia Dabilozkudun dagoeneko hementxe parean eserita dago, proposamen pilarekin. Uste dut orain, bai az gaitezkela, ez da? Bueno, nik uste dut baietz, baina nik aipatu nahi dut, hase binolen, Goiuriri sarrera honetan egindako zentsura. Behin eta berriz, edo esaldiak lapurtu, edo esaldien gainetik egan egin du. Horixe, saio hasteko moduan bagarela, beraz, ongitorri guztioi, bigarren kafera urtarriak 3 ditu gaur, eta asteleena da, 2022 da. Zuekin gaur goizean ez dakit trafikoak, izarak edo ze gertatu zaio, baina justu xamar bizita estu iritsi den emakumea. Gainera, lan beti. Bai. Amaia Resendegilu, zurte berrion. Kaixo. Zuekin gaurko sarreran esaldiak lapurtu dizkioten emakumea, Goiuri ez Zarandia, urte berrion. Urte berrion! Eta izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide, bai Grintxa urte berriarekin ere, bere, horixe. Ongitorri guztioi bigarren kafera. I watch
was my one temptation. Oh, I did not want him to stay. Deep down, I'm still confused about you. Oh, yes, I am, baby. I feel so in love. Oh, baby, what can I do? I've been... Lauak eta laurden, Laizter lauak eta 16 minutu izango ditugu eta dagoeneko martxan hasteko ordu ere badugu maite duten tartearekin. Amaia Resendegilu, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta da, nahi ez zait gustatzen orokorrean hasierak romantizatzea, urte hasiera, aste hasiera, astelenaren, baina egia da badaukala gizartean eta badauka pertsona bakoitzarengan, ba, modu batean edo bestean, ba, ez dakit esan gauza, Kutsu berezi badauka, bai, badauka. Eta gustatzen zait nire hitzak jan behar izaten ditudan horietan, nire hau itxi eta mingaina txulora sartzean, ze urtezarretan beti pasatzen zaizkit gauza bereziak, eta urtezar gau honetan ere pasatzait, beraz, bueno, ba, maite izan dut, sentsazio hori. feel so in love, oh, baby. What can I do? I've been thinking about you. Goiuri ez izarandia, zein da zure maite duta? Nik maite dut opariak egitea. Baina arazoa daukat. Opariak egiten, ba, asko disfrutatzen dut. Opariak esan edet ez denda batera juntzak kamiseta bat erosi eta listo, ez, ba, pentsatzea ba hau edo eta paper honetan eta hau idatziko dut, eta gero imprimatuko dut hau, eta argazki hau jarriko diot, eta hor, prozesuan oso ondo pasatzen dut, baina gero ja bukatuta daukadanean, ezin dut itxaron. Pentsat, adibidez, zure urte betetzea balin bada, maiatzaren 10ean, eta nik maiatzaren 3 oparia ja prest daukat, nik maiatzaren 3tik 10 arte, ez dut aguantatzen. Eta orduan nire arazoa da, ba, beti lehenago ematen ditu dela opariak. Baina opariak egitea eta pentsatzea pertsona ni hau gustatuko zaio, eta ea ze aurpegi jarriko duen jasotzen duenean, zen nik uste dut ilusioa handia egingo diola, ba, prozesu horrekin asko disfrutatzen dut. Curly black hair, it's just the way he looks at me, the gentle love instead. Finally, you've come along. Banik maite dut, mendira ere usainona eramaten duen jendea. Eta honekin badakit jende asko ez dela dozu hongo, baina gustu da zait. Horbaitik mendian gurutzatu desatea. Ui, osaitzezun. I just can't describe it. Oh no, no. Finally, it's Idoia da bilauzko duen, arratsaldeon. Arratsaldeon eta urte berrion. Baita zuri ere, zein da zure maite duta? Nik daukat maite dut ez bat. Hasi dugu urtea, hola pixkatia. Wow. Ze urtero itet zerrenda bat, bueno, challenge bat, webgune baten nun apuntatzen duzun ze liburu irakurri dituzun, eta urtero jartzen ditut liburu gutxigo, eta enaiz inoiz iristen alare. Osea, urtero erronka txikiagoa da. Bai, Eta alare... eta alare ez dut lortu. Baina, a ber, gutxigatik ez duzu lortu, oso urrutik ibilizara. Irakurri ditut 10 liburu, eta 2 hasita utzi ditut, azian 12. Bueno, neska. oso ondo Joder, dago. 10 irakurri dituzu ama beti. Oso ondo dago, eta 2 hasi egin ditu. Hori da. Hala, gu bihurtu dugu Idoiaren maite dut, ezan maite dutean. Oso ondo idoia. Bueno, baina hortikan 7 Bridgertonekok zian, orduan... Trailerra atera da. Bueno, ez trailerra ez. Trailerra ez, barkatu. Egin dute bideo bat esateko ze datatan aterako duten urrengoa. Bideo txori egin dute bai, trailerrik ez oraindik. Gorkak dio nire maite duta da konturatzea, gabonak pasa direla, bisita egin zuela bigarren kafera, ama tabernan bazkari aukizula eta orain lasaitasuna tokatzen dela, proiektu berrik hastea. Zer duzu esku artean, Gorka? Gauzatxoa datoz. and I just cannot hide it. Baina idia, zure maite dutarekin bukatzeko, urte berrirako beste modatera plantatu dituzu erronkak, nola da asuntoa?
Oraindik ez dut ezarri bat. Momentuz 2 liburu horiek bukatu eta gero ikusiko du. Gauza esango izut. Orain zure tartera guaz, puri-purian, baino gero urteko zerrenden inguruan eta hitz egin behar duguna. Bauzu gurekin geratu eta ilustra iguzu. Ilustratu ez, gure eztabaidan sartu ze. Ni aritu nizirak urten esate dute urteko zerrendekin baduela olako lege batzuk bete behar dienak. Eta zer ikusia daukate realista izatearekin, burutu daitezken helburuak izatearekin eta olako gauzekin. Hori gero aipatuko dizugu. 4:21 minutu izango dira, 8 segundu barru. Orainik eta 20, bai, ez gara hemen estresatzen hasiko, baina abiatu behar dugu, puri-purian tartea zine egin dizuegu, Idoia da Bilauzkudunek. Kontatuko zizkigula hainbat eta hainbat proposamen, puri-purian diren pelikula, telesail eta bestelakoak, 2022 honi behar bezala ekiteko, zuen zerrendatxoak ere egiteko ikus entzunezkoari dagokionez. Beraz, ongi etorri guztioi, bigarren kafean, gara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Horixe, hementxe gara eta nik egia esan lehenengoaren inguruan behintzat ez daukat gehiegi esateko, izango naiz gizarte hontan ez dakite errealitate honen inguruan bat ere ez dakin gutxi horietakoa, baina naiz. Eta arro sentitzen zara? Ez, baina gaizki ere ez, Ez, baina esan nahi dut badago jendea arro sentitzen dena eta txioak hartzen dituna badibidez. Munduan Game of Thrones ikusi ez duen pertsona bakarra naiz. Eta horrelakoak, eta nik hori ikusten beti pentsatzen dut. Hain berezia etzea. Enaiz arro sentitzen, baina uste dut horrelako txio gehienekin bat egiten dudala nahi gabe. Osea, Game of Thrones. Ez dakit, horrelako goza oso arrakastatxuak eta ez dakit, nautenak harrapatu. Beste batzuk bai, baina ez dakit zatik... Eskerrak 3 poterzale gerturatu zaizkizun. Bai. Informazioa emateko behintzat. Ni teknikari lanetara mugatuko naiz, ze proposamenen artean filma Return to Hogwarts, nola esan behar dugu? Bueno, pentsa ez da filma. Osea, hor ikusi ezakegu zure informazio maila. Bueno, baina filmetan sartu ez azkenen bat... Bai. Bueno, dokumentala da, edo ez? Serio bat, ez da? Bai. Atal berezi bat. Eta filmen inguruan doa. Bai. Bueno, Return to Hogwarts daukagu urtarriak batetik, eta badakit goiurik eta maiak hasi dutela urtea hau ikusten. Bai, neski. Urtarriak baten ikusi zenuten. Urtarriak, nik bai. Ni saiatu nintzen, baina momentu horretan nire internet konexioak erabaki zuen etzela momentua ikusteko. Beraz ezin izan nuen ikusi. Eta urrengo egunera arte, urtarriaren 2 arte itxen berri izan nuen. Eta enintzen sartu Twitterren, enintzen sartu inun, ez zeukitzeko ez irudirik, ez spoilerrik, ez iritzirik. Fankarnetak endugu izuen. Bai, zango nuke. The thing that scared me the most was the implication that the most meaningful thing in our life was done. And there's something so joyous about seeing everyone. Gehienek jakingo dute ja zeri buruz den, bildu zituzten Harry Potter filmetako aktoreak eta elkarrezketak egin zituzten, pixkat making of moduko baten, eta bilera nostalgiko bat osatu zuten. Hor elkartzen dira trio originala Daniel Radcliffe, Emma Watson eta Rupert Grint, eta beste kombinazio batzuk ikusi ditzazkegu, aktore helduak direnak beraien artean hitz egiten dute baita, eta beste ikasle izandako batzuk. HBO egiten duen, ez da lehenengo bilera nostalgikoa egiten duna, El Príncipe de Belarrena egin zuen baita, The West Wingena, eta gehienok ikusi genuna Frenchena izan zen. Egia esan, formato aldatu dute, ze Frenchen intzuten olako late night moduko bat, eta hor agertzen jute zian pertsonaiak, eta hemen indute pixkat proposamen serioago bat, gehiago dokumentalera begira, osea, dira, elkarrizketa batzuk, elkarrizketa aldetik ez dira ohikoak, ze behain arten hitz egite dute, eta elkarri egiten dizkiote galderak, eta gero ikusten ditugu artxiboko irudiak. Making of
estiloan ikusteko. Bai, adibidez, Friendsekoan, Friendseko 6 protagonistez gain, pertsonai abeslari eta aktore famatuak ere gerturatu ziren. Hontan, agertzen direnak, Restaurant Hogwarts hontan dira, Harry Potterren pelikuletan agertu direnak, edo zuzendariak, ekoizleak, benetan zerikusia dutenak historioarekin. Bai, eta 4 ataletan banatu zuten, pixka bat hasieran emozio berri hori nola ekin zioten proiektuari lehenengo 2 pelikuletan, Chris Columbusenak, gero 3. eta 4. pelikula, 5 eta 6, eta gero azkeneko 2ak. Oso interesgarria da, nik, esan duzuen bezala, nik urtarriaren batean ikusi nuen. Hemendik, ipatu nahiko nuke, espero balin badezue orain arte ikusi gabeko irudiren bat ikustea, edo bideoren bat ikustea, nik uste ez dutela horretarako egin, baino ez du hori eskaintzen, baino beraien arteko konbertsazioak eta oso interesgarriak dira, eta Harry Potterren zalea balin bazara, unkituko zaitu. Ni unkitu nintzen. Eta nik uste ematen dizula esperantza hori ez dela zuretzat bakarrik izan Harry Potter, asko gustatu bat zaizu, dakazu sentimendu hori ez, eta ikusten duzu behaien ere ze zirrara edo pizten duen oraindik ere atzera begira jarri eta Harry Potterren pelikulak gogora ekartzeak. Baina egia da hori ez dela hori ez dituzu ikusten ikusten daude irudi batzuk pelikula grabatzen ari zirenekoak eta aiamatxeitateko kamaraz kanpoko irudiak eta badaude, baina egia da ez dela horretarako edo ez du ematen behintzat horretarako pentsatu zutenik, baina onkigarria oso. Trailerra ikusita junta, izua pixkat Friends estiloan egin dut, ez? Aktoreak batean da biltza eta bata beste ikusi, eta sorpresa. Hori. Baina, hoi irudientzako akarri da, gero berez etzaia ikusten elkarrekin, kenduta elkarrezketa momentu horiek. Bai. Egin txentatu nahi Emma Watson zehola Harry Potteren. Inigo, oire ez. Bai. Gauza bata ez ikustea pelikulak, baina ez gauza da ez jakitea. Behin ikusita ez, ostras, bai ez, ikusiet Harry Potterren irudiren bat inoiz, noski, baina enun lotzen. Eta nondik ezagutu zenun? Ja. Ez du hola izerrin oso famatu hain dana. Ez, gero gaina unibertsitatera juntzan, urte batzuz antzaztu gabe ibil izan. Bai, ez dakit, ondo zerta ezautzen nun, baina, Emma Watson ez dakit aktore ezagun bezala, ez? Baina, enun lotzen. Jakin dezazula, berak daramala atalonen pixu handiena, ez? Berak hartzen du bere gain. Eta niri bereziki interesgarria iruditu zait. Eskemen ez dakit, hau spoilerrak dira. Kontatzen bali Menuk esango spoilerra da nik, baina... Oso interesgarria iruditu zitzaidan, berak kontatzen du momentu batean, sentitu zuela, oso bakarrik sentitzen zela. Beste guztiek bazutela, Ron eta Harryk, ez, Daniel Radcliffek eta Rupert Grintek, elkar ulertzen zutela, helduek elkar ulertzen zuten, eta bera zegoela, neska bakarra, eta beste baino pixka bat gaztegoa, eta momenturen batean, ustekotan egon zela. Eta utzi egin nahi zuela, eta nik ez dut imaginatzen Harry Potter saga Emma Watson gabe. Eta gero baita... Nik ez da. Eta gero baita esate duntenez akosoa jasozun. Asko sufrituzun fama hori, eta hoi baita izan zala faktore bat pentsatzeko pelikula guztia. Baina eske behako egon bertzun, ze 3 protagonistak, eta hau atal berezionetan ere aipatzen dute, beraiek, umetan hasi ziren 10-11 urterekin, eta pertsonaiak, beraien benetako izaera eta pertsonaiena, berbera zen. Oso modu genuinoan zela dena, ze kastina intzutenean ere ikusten zela. Pertsonai bakoitzari egiten zitzaizkien proba guztietan aurkitzen zutela bat eta bat hori zegola benetan pelikulan bestela ez. Eta egia da, eta claro, horrek ere gerturatzen zaitu aktoreen gana edo ezakit
Ze nik egia da adibidez, Emma Watson beti ikusiko dutela Hermione bezala, Hermione bezala argatu. Edo adibidez, Harry Potterren... Daniel Radcliffe. Bai, eskerrik asko. Ikusi izan dut beste leku batzutan eta nahi gabe ez zait sinisgarria egiten. Ze asko sentitzen eta lan hona egiten du, baina niretzako izango da beti Harry Potter. Eta bueno, izango da saga honen alde onak eta txarrak. Baina idoia... Sortu dituzten lotura gazten arten baita asko notatzea, ze faltazian gehienak ezian pelikulak hasi zianen ja helduk zianak. Eta, klaro, ez daukate sagaekiko lotura hoi, ez daukate... Bai. Osa, Maggie Smith ez da gertzen, eta beak esateu, gustatzaiola Harry Potter, eta oso eskertuta hola, baina ez dala bere lanik onena, eta... Claro, bai. Ez diola estima berezi. Ez da garrantzitsuena bere, bai. Baina idoia kontatu, zer gertatu dantze? Uste dut, hor zerbait gertatu dela Emma Watson eta Emma Robertsekin, ez da? Bai, kastinai buruz zitien nahi dianen, eta Emma Watsonek kontatzen duen, liburok asko gustatzea izkiola, eta agertzen da hor argazki bat, bere txikitako argazki bat, baina ez da bera. Emma Roberts da. Baina oso ona da. Nola, repikatu. A ber, Emma Watson, Hermioniren papera egiten den aktoreak, bera ari da kontatzen ez, kastina egin zuenean, bera oso identifikatuta sentitzen zela pertsonariarekin, asko irakortzen zuelako, oso ikasle ona zelako, eta orduan, bera hori kontatzen ari den momentuan, sartzen dute irudi bat, neskato bat, txikia, hori produktu finalean ja. Bai. Aurkezten ari garen sasi pelikula edo dokumental edo reportaje edo danako ontan. Hori da, neska txiki bat, eserita, eta Emma Roberts da. Minnie Mousen belarriekin, eta argazki hori, ez da, dirudienez, ez da Emma Watson, da Emma Roberts. Bai. Hor norbaitek hanka sartu du, eta inor ez da konturatu. Egia da, gaina gero, nik lehen ikusi dut albiste hau edo, bueno, ez dakit, bai, hanka sartze hau. Eta egia da, ez basea fijatzen, ez dela nabaitzen, egia antzekotasun bat aurkitu nahi badiozu edo, esate badizute, hau beha da, noski ez diozu garrantzi gehiago ematen eta sinistu iten duzu. Baina gauza da Emma Robertsek igo mentzun, argazki hau bere Instagramea. Orduan bada, pixka bat, jendeak ezagutzen da argazki hori, bai. Oida, baina bueno, aizu, mundu guztia ez da perfektua. Ez, eta gainera, badaukate xarma puntu bat horrelako gauzek, ez? Game of Thrones... Game of Thrones telesaian Starbucksen edalontzi bat agertzen zen moduan, gero horrelakoak, xarma puntu bat badute. Eta Feliz Inaresi ere joku pixkat ematen diotu. Gazinaresiak, bestela. Asko gustatzen zaizkio. Baso bat kolatzea hor, eta beste... Osea, dokumentazio lan bat dago, eta nondik atea dute argazki hori, bai. Osea, zeinik esan dio bera dela. Agian gordeta dukiko zuten datu basean gaizki izan datuta, Emma Watson bezala, eta gero hortik hartu dute. Horlako zeu izango zen. Kontatu naiz, Daniel Radcliffe ian eradinekoa dela. Naro eta behatzikoa, ha? Oita ma bi urte oska, bueno. Ez da gizatik oso gaztetxo iten unuen di, baina... Urteak pasa dira lehenengoa estrenatu zuten etik, 2000 bat. Oi, urte. Bueno, ja, goita bat. Guapo da mutila, bez? Begira, hori ere komentatzen dute ze, azkeneko pelikula barkatu eske. Igual ez da, konversazio gairik serioena, baina ikusitola esan, guapo. Azkeneko pelikulan, azkeneko zatian, bueno, hau ez da spoilerra, urte batzuk pasadia. Supasatzet. Bueno, egiten dute, urteak, pelikula askotan egiten dago, nahi ez bereziki gustatzen, baina ez dakitzen bat urte ondoren, eta egiten dute beraiek ere karakterizatzen dituzte helduago bezala. Eta egia da, nola dauden karakterizatuta, eta nola ari diren heldutzen edo sartzen, badagola alde handia, ze benetan gaizki karakterizatu zeuden, hola iruditzen zait. Benetako Potterzalea bazina jakingo zenuke zenbat urteren ondoren dan. Emeretzi. Wow. Bueno, hemen labankadak zeruan zehar jarraitu aurretik, uste dute... Zer abesti da hori?
Ze abesti da hori? Labankadak egan zeruan. Bai, abesti bat dirudi. Ez. Bale. Abestia esan dezunean, nik asko botan faltan, musikaren inguruan hitz egitea ze oso garrantzitsua izan da urteetan zehar Harry Potterren soinu banda. John Williamsen banda ez? Usted baietz. Eta ematen dio pelikulari kriston garrantzia musikak. Baina, bueno, beste gabe, apunte bat. Aurrengorako. Ba, gora Harry Potter. Bueno, beste proposamen bat badugu, Return to Hogwarts hau urtarriaren batean, duela 2 egun estrenatu zen, baina urrengo proposamenak idoiak badauka denbora gehiago. Berria da, baina bueno, dagoeneko entzuletako batzuk ikusteko aukera izan dute behintzat. Bai, urtea amaitu hortik ez genuen aipatu, baina abenduako 21 Prime Videon dago ikusgai, Being the Ricardos, Aaron Sorkinek zuzendua. Lehenengo filma 2017 zuzenduzun, hau du bere 3. baina Aaron Sorkinek ibilbide oso luzea du gido egintzan, The Social Network bea idatzitakoa da, baita Moneyball eta The West Wing telesaia. 3 izendapen ditu, Golden Globe sarietarako pelikula honek, bat Aaron Sorkinen beraren gidoiaren gatik, eta gero 2 aktore principalen diala Javier Bardem eta Nicole Kidman. Why is this coming out now? Lucille Ball's a threat to the American way of life? Does the FBI have any case against Lucy? Nicole Kidman da Lucille Ball aktore klasikoa eta Javier Bardem desiarnaz bere senarra. Filma I Love Lucy telesail historikoaren aste komplikatu batean kokatzen da. Izan ere, aste hortan astelen batean programa grabatzen dute ostiralean, eta astelenean jasotzen dute albistea Lucille komunista dela. Eta, bueno, ez da horrela. Eta, bueno, badakizuenez, zegoen zentsura bat, eta regimenak estatu batuetan, lista zerrenda beltzean jartzen zintuen, eta etzen un berez lan egiten, orduan, estres handiko astea da produkzioan. Regimena diozu estatu batuak demokrazia eredugarria izan ez palira bezala, idoia. Gero zentsuratu gaituzte. Ez ki belarria jodit. Regimen baten moduan funtzionatzen zuen, baino... Ostra, ez que... Bai. Paradoja bada, ez? Norbaitik bere bizitza suntxitzea, bere sinismenengatik, Bai. Bai, baina hori, paradojiko intzaite, ez? Demokraziaren eredu estatu batu. Hori, komunista izatea egozten diote, eta gero baita arazoa ditu senarrarekin, eta oso aste komplikatua. Eta, bueno, I Love Lucy ezagutzen ez duenarentzat, da telesail oso famatu bat, kriston fama izan zuen lehena, eta 60 milioi ikusle izate zitun astero. Wow. Bai. Eta garaiko biztanleria kontuan eukita. Nik ez dut inoiz ikusi I Love Lucy, baina ezagutzen dut telesaia entzunda aktore estatu batua askori, elkarrizketetan batzutan ez, horrelako galderak egiten dira. Eta ze telesail edo ze aktore gustatzen zaizu edo zuri ze telesail edo ze ikusten duzu, eta askok I Love Lucy aipatzen dute. Eta nik izena hortik entzuna nuen, baina nik ez dut inoiz ikusi telesaia, baina bai sekulako arrakasta omen zuen. Eta Nicole Kidman topera da bilazken aldian, ez? Esan nahi dut. Bueno, telesaien munduan murgiltzara egitzen ez momentuan ere lan gehiago egitea asumitzen dezula, ez? Bueno, kasuntan pelikula bada, baina... Bai. Iruditzen zait, azkeneko urteetan, lan asko egiten ari dela, eta aurretik, enuela inbeste ikusten Nicole Kidman, agian ere... Nire iruditzen zan hori, baina iruditzen zaitu orain Nicole Kidman resurgimiento bat. Leku guztietan daula, bai. Baliteke, bai. Egia da modaz pasazala pixkat. Eta orain, bai. Bueno, nahi patu dugu, ez? 9 Perfect Strangers, adibidez, aipatu banuen pasaden urtean The Undoing, Big Little Lies aipatu dugu,
Ez dakitze bilago. Spotlight aipatu gana baita. 2014an egin zuen Paddington, menari ez ikusten, azkenek urtuetan, 2015an The Family Fan. Ez dakit zer dan hori. Bere filmografia, baina 2018an Boy Erased, Erased, ez da nola oskatu, The Killing of a Sacred Deer 2017, oso gelik ez dago, baina egia da, horren aurretik, 2015ko tarte hortatik 2010era eta handik aurrera, bai dagoela pixkat zulua, bai. Bai, eta Aaron Sorkinek ez du geratu antza duelako, ze esan antza hondirik ez du, eta Aaron Sorkinek berak onartzen du, etze bilela antza handia zuen norbaiten bila. Osea, castinga egiterakoan, ez zuten nahi Lucyren antza zuen norbait? Bueno, bereziki hori ez zuela, etzen hori garrantzitsuena berarentzat. Eta, bueno, aipatu baita, Lucille Ball oso figura garrantzitsua izan zela, eta arresi asko suntzu zituela bere garaian, ze bera famatu intzanen, 40 urtetik gora zituen jada, eta garai hortan, 30 urte bete, eta etzen dituen film gehiago egiten. Horregatik egin zuen telesail hau, hasi izan irratian lan egiten, eta CBS-etik deitu zioten, telesail bat egiteko, eta berak eskatu zuen bere senarrarekin egite. Eta erabaki asko hartze zituen telesailan barrun, eta bere ekoizpen etxe propioa zeukan. Baizu, gora Lucy. Bai. Eta aipatu baita Betty Whiteen oso laguna zena. Duela 3 egun zen Betty Whiteen oso lagun hona zen. Urte berriarekin izan zen, o urte zarrarekin? Urte zarra. Eta urtarriaren 18an, bere jaiutagun urtarriaren 18a da, egun urte egin bertzituen, eta gutxi batik ez airitsi. Izan urte betetze festa antolatzen. Bai. Egun garrena. Ze pena, gutxi batik. Nicole Kidmanen gaiari itzulita, hemen pixka begiratzen izan, da da, 2010ko hamarkadaren lehenengo erdian, hor erabaki batzuk egon ziren, ze berak Woody Allenen konozeraz al hombre de tus sueños egin bertzuen, eta erabaki zuen paper hori ez egitea, Rabbit Hole egiteko, Aaron Eckhartekin, holako, ez dakit, adaptazio cinematografiko bat, nahiko zine alternatiborako edo joerak izan zituen, eta badira gehiago Hemingwayen inguruko beste pelikula biopik moduko bat egin zuen, eta urrundu xamari bilizen, 2016an hasi zen pixkat Big Little Lies eta Leon eta horrelako pelikulekin berriz ere, bueno, ez dakit pixkat mainstreamagoan murgiltzen, eta uste dut gero ja telesaiekin eta azken 3-4 urteak izan direla oso mankorrak, baina horregontzen momentu bat, ez dakit, ies egin zuena, edo albo batera utzi zuena, ez dakit Budiaren pelikulat egitea horrelako biopiketan eta murgiltzeko. Besterik gabe, hor geratu data, hori topatu dut. Azalpen modura. Oso ondo. Eskerrik asko Inigo. Ez da zer, majas. Zesat ezue, horrengo proposamenaren bilan joango gea, edo Binda Ricardo zen inguruan oraindik zore geratu zaigu gora idean. Aztu zaita aipatzea, fikzioa dela, baino dokumental zantzu batzu baituela, ze hartzen dituzte deklarazio batzuk garai horretan telesaien lan egitezun jendearena. Oso ondo, Behin de Ricardos, abenduaren 21etik ikusgai, Amazon Prime Videon. Eta horrengo proposamena, pixkate bestelako giro batean, estetikoki behintzat, badu beste giro bat. Cuéntame otro cuento. Cuenta la leyenda. Existe una... Hau Netflixen estrenatuko da, urtarriaren 6an. Egunarekin, bai. La abuelaren estrenaldia atzeratu digute, baina, beldurrezko beste proposamen batzu da ditugu, eta hau da horietako bat. David Casademunt da zuzendaria, eta bere film labur baten adaptazioa da. Opera prima du, eta Sitxesen aurkeztuzun, saio ofizialen, urrian. Eta historia honek kontatzen du, Lucia bere senarra eta bere semea ia bizitzarik ez duen eremu batean bizi dira, gizartetik aldenduta. Eta, saiatzen dira espazio bat sortzen, ondena kontrolpean duten, eta hasieran horrela dirudi, baina mehatxua airean somatzen da, piztia baten, kondaira baten erruz. Estás condenado para siempre. Pizti hau ikusezina da,
baina kondairan arabera, ikusiz gero, zureak egin du. Ez dakit zer gertatzen den, baina zure jabe egiten da, piztia hori. Ai, ez dut lorik egingo. Bai, trailerrak beldurra eman dit. Bai, egia da, abia puntua, nahiko beldurgarri izan daitekela, ez? Esan nahi dut, bakarrik bizi den familia bat. Ama, aita eta semea, eta inguruan kilometrotara ez dago inor. Eta hor egiten duzuzuk zure bizitza, inor gabe, eske hor... Gauza honik ezin da pasa. Gauza honik ezin da gertatu. Ez. Animalia sozialak, ez. Horrela ezin gabizi. Bere lehen lana labesti izan zen. Fin labur bat, duela 3 urte aurkeztu zuen. Ez da egit eskakeko proiektutik kanpo dagoeneko, bai, ez da inain gaztea, honek Bartzelonako zinema eskolan, Kataluniako zinema eskolan ikasi zuen. Baina ez dakit labestia bere ere ez den gerora elparamo izan den honen horrelapen puntu bat, ez? Bai. Eta bertan ere, hortxe, beldurraren eta misterioaren girortan murgiltzen zen. Da oso... nola da pelikula hau... Bai. Barkatu. Erderaz da El Bosque, Xamalaianena. The Village. The Village, oida. Bai. The Village. De hecho, bada bere... Osea, bere erreferente bat Shyamalan. Eta honek piztia honek gogatzen du The Happeningeko beste zera mehatxu ikusi zein hori. Harrapatzen bazaitu, zure buruaz beste egiten duzula. Bai. Ez que The Villageen ere bazegoen horlako piztien giroa, inorketzekin zer dan, baina kontuz atea margotu behar da, atea markatuta, ze bestela piztia dator, baina ez dakigu zer dan piztia. Beti da hor atzen ikusten ez den mehatxu bat, eta hor ikusten da oso argi bere referente bat dala Shyamalan. Gero baita folk horror bat da, eta horrelako pelikulak egiten dituzte adibidez Ari Asterrek, Hereditary eta Midsommar egin zituenak, eta Robert Eyersek The Witch adibidez. Bida, Florence Pugh, Midsommarren agertzen da, gaurko egunez jai zen. Ara? Jak, horri informazioa. Nik, neri ume hau ezagun egiten zait. Neri ere bai, ikaragarri, bilan abil. Semea. Bai. Egiten zait ezaguna. Ez que usted euskalduna dela. Labur metrai bat ikusi dugu, berea. Ziur? Esango nuke baietz. A ver. Bueno, jarraitu izketan ni bila nabileta. Bai, repartuan ez da gertzen. Casa de Montek dionez, beldurrei buruzko pelikula bat da. Osea, beldurra ematen du, baina beldurrei buruzkoa ere. Eta bere aitaren heriotzak sortutako sentimentuk pixka bat esploratzeko idatzi zuen gidoia. Badakit! Asier Flores da... Eta Asier Flores ikusi genuen Érase una vez en Euskadi pelikulan txirrindarekin arazoak edukitze zituen, bizikleta lasterketetan... Bai, Joxan Mengotxe elkarrizketatu genuen, horren inguruan. Bai, bera da, Asier Flores. Bai, hori da. Érase una vez en Euskadi pelikulan, zinemaldian aurkeztu zuten film horretan, 4 ume dira protagonistak, eta horietako bat da, Asier Flores, El Paramoko protagonista. Bai, eta gurasoak Inma Cuesta eta Roberto Alamo, ez? Nola da? Hori da, Roberto Alamo eta Inma Cuesta, bai. Aizu, nahi Inma Cuesta asko gustatzen zait, baino Inma, oantxe mendik esango dizut, ez eta hau ikusiko. Sentitzen dut, Inma oso jatorra zea eta oso lan ona egiten duzu pelikula eta telesail guztietan, baina nik hau ez eta ikusiko. Baina debilit ikusi duzu? Bai, bakizu, noiz, engainatuta, autobus batean, eskola txango batean. Autobusetan zenbat ikusi nahi ez ziren pelikula ikusten diran, Bai, nik hori enuken hautatuko. Ez, autobus batean eskiatzera gindoazela, eskolarekin eskiatzera, ezkaraiera. Eta, bidean, Tolosatik gara, jarri pelikula. Eta pelikula hori jarri ziguten. Bale, orduan, ez bazitzaizun gustatu honek nahiko itxura antzeko dauka, orduan. Ura ordea gustatu zitzaidan bukeraren gatik. Bukerak badolakola. Jak!
Baina, zer dauka? Shyamalanen plot twist famatu egitako bat. Bai, eta Shyamalaian deitzen dut, nik ez egin esaten. Shyamala ditzen dut. Shyamalaianen pelikulak berez gustatzen zaizkit. The Visit asko gustatu zitzaidan. Eta beldurrezkoa da baita, baina El Paramontzetik ikusiko. Zein da The Visit? The Visit da, da... Musikari frantses bat. Ze txarra. The Visit da dibortziatuta dagoen emakume batek bi seme alaba dauzka eta bidaltzen ditu aitona monengana. Beraiei bakarrik eta orduan umeak ara joaten dira eta on gauzak gertatzen dira. Gauzatxoak. Bai. Nik hori ere ikusi da, asko gustatzen. Vale, El Paramo ikusi nahi balin badezu, gero kontatu. Bai, seguru nahi ikusiko ez. Bueno, pelikulak alde batera utzita telesaiak ere badak hartzaidoiak, eta bi proposamen botako dizkizuegu. Lehena Disney Plus, Gay, Plus, edo danako horretan. Disney Plus. Plus. Ikustezak ez duena... Ez que txistean. Abenduaren 29 ikusgai duzuena, The Book of Boba Fett. Boba Fett da Star Warseko pertsonaia bat. Hori da barkatu, beste nik ere, tweet bat ikusi ezakezuna, txio bat, munduan Star Wars ikusi ez duen horietako noiz. Bai. Nire bai. Nik ez ikusi, ez. Nik ere ez Star Wars, ez Star Trek, ez... Behatzi horiek bai, baina gero atea dian spin-offak eta telesaiak. Hori beste gauza bada. Hortikan ere ateatzen dira beste 10.000. Are gehiago esango dizuet, Star Wars eta Star Treken artean batzutan kortozirkuito egiten dut. Ez bat eta beste azidut ikusi eta... Star Treken Ibarretxe agertzen zen, eta Star Warsen ez. Vale. Eta etxe ondo? Referentzia hona, bai? I am not a bounty hunter. Konta eguzu idoia, zer dugu. Bai, baina amaiak esan duen bezala, Disneyek eskua sartu zunetik, dia ateatzen pelikula eta telesail pila bat Star Warsekin, Marvelekin egiten ari diren bezala, eta bide berdina hartzen ari da, lehenengo trilogia berri atera zuten, eta orain telesail handana bat daukagu, eta hauetako bat, hau da, dala The Mandalorianen spin-off bat. Osa, spin-offaren spin-offa. Ai, ama. Bai, gero aurten ere ikusi alizango ditugu Obi-Wan Kenobiren telesail bat. Lando Calrissianena baita, dala lehenengo trilogiako pertsonaia nahiko famatu bat. Han Soloren pelikunan agertzen zen, eta orain telesaila eman diote. Eman diote, pertsonai bat. Hau da, fanservice total. Jendeak eskatzen du gehiago, eta Disneyek esaten du hori. Nik Lando Calrissianena ikusiko nuke bakarrik Donald Glover dalako protagonista. Donald Glover, ze ona, bai. Baina, tira, Ainhoa Marzoli gustatzen zitzaion de Mandalorian. Nik onartuko bat, ez dutela ikusi. Vale. Nik ere, ez que, baina, hain nentzun dakat eta hain... hori da, pixka bat, ez dakit dena, esan errepikakorra ulertze detela gustatzen zaizun, zaizu, noski ez dela bat ere berdina izango, eta ez dakala antzekotasunik, eta spin-offak diela, eta ez diela gai beraren ingurukoak, baina nik galdingo nintzake, hainbeste gauzekin. Nik aitortu behar dut, esaten diozuna ez, ez zula ikusi, eta nik ez dudalako ikusi ez azteko Star Wars, baina telesaia edo pelikula batzukin, batzutan pentsatu izan dut, pixka bat gehiago nahi dut. Oida, noski. Gehiago, eta gehiago eskaini, eta orduan, areta gehiago, eta gehiago. Baina izo, gelditzen ere jakin behar da, ez? Osa, non dago muga? Disneyek ez daka. Ez daka. Vale. Telesail honen kuriosoa da, Boba Fett da pertsonaia bat, trilogia, behatzi pelikula principal horietan, guztira teatzela, 6 minutu eta segundu gutxi batzuk, eta dauzkala lau esaldi dola, baina lortu zituen fan pila bat, ez dakit, itxuragatik edo, eta nahi gabe sortu zen pertsonaia bat izan zen, Lucas
Sortzailea. George Lucas. George Lucas. George Lucasek... Hori nik ere banekin. Ez tezu esan ba. George Lucasek sortu nahi izan zuen ejertzito berri bat uniformenekin eta presupuestoa etzeolako. Bakarrikan sortu zuten traje bat eta hola sortu zen pertsonai hau. Ze ona, Hor pixka atzetik pasatzen zen, eta jendeak esan zure, oi, interesgarria da! Oi! Bate hitzik izuna, oi da interesgarria. Eta pixka bat azaltzen duen dokumental bat, bajo el casco el legado de Boba Fett ere kaleratu dute, Disney Plusen baita, eta hor azaltzen da pixkat nola sortu zen fenomeno hau, 6 minutuko agerpena duen pertsonaia batena. Ze kuriosoa da. Bai, esan, bai. Eta hau dagoeneko ikusoi dago? Lehenengo atala. Aste azkenean urrengoa ikusi izango da. Lehen atala, Robert Rodriguezek zuzendu du eta guztira 7 izango dira. Badaukagu plan. Bai, eta azken telesaiaren bila joan aurretik, ze bihar estreinatuko da oraintxe aurkeztuko dizugun The Larkins, nik atzera egin barren momentutxo bat. Aipatu duzu El Paramo pelikulan agertzen dala, Erasuna ezen Euskadiko umea, Asier Flores. Badakizu zer? Ni erabat galdutan nengoen. Eta ari zideetan gogoratzen, ea badakizun zinen Haley Joel Osment. Joel Osment badakitzen dan? El sexto sentido egin zuen umea. Ume hori gogorazi dit. Baina nola izango da ume iguala? Ez, ume iguala ez. Hori da, baina ni konturatzen ari nintzen hor, bazegoela asinkronia bat olako. Ez da posible, zen nik izan, ni gogorazten diten ume hori aspaldiko pelikula batekoa da. Baina, benetan, Eta zuk, una vez en Euskadi ikusi zenuen. Bai, baina etziz horkidan burura. Erakusten ari natzaizu el sexto sentidokoa. Bai, ume gaixua. Eta hemen dago... Asier Flores. El Paramo pelikula egin duen, Asier Flores. Bai, egia da. Bai. Behintzat fotograma horretan, trailerrean. Bai, badute antza. Badakizuen nik ez dudala ikusi... Wow, juri arrazoia moten nahi. Ez dut ikusi nik The Sixth Sense, baino... Bukera bakizu, Baino bukera bakizu. Hoixe esan behar nun, dala, ez dakit, gehien spoileatu den pelikula, baliteke, hau izatea. Bai, ze esaldi famatuna spoilerra behar. Claro, hori da. Bai. Claro. Hori da, nik gogoan dut, pelikula hori estreinatu zenean, gu joaten ginen Tolosatik ez, Donostiara, gol emez Iruinan dago. Zezen plazaren ondoan egin zuten Warner etortze zait, baina ez dago. Warner izango zanez? Warner Luso Mundo. Ilunbeko horiek. Eta juten ginen ara, trenez Loiolara, eta gomen ditik junda, zinea, eta pixka derriko ume ez dela, hola, hiriburura. Eta... Umedo, gaztetxoa enbidatu errezemat urte genuzkan, zein gazte nintzen izango. Ojo, Tolosar batek esan berri du. Hiriburura! Inigo egia da! Baina, Tolosa hiriburu izan zenean, gu genuzkan orduan 14 urte. Gaztetxo hor, bai. Eta behin, goatzen naiz, norbait txiste egiten, lerroan, ikuste ordurako ere, bazekila jendeak kontuz spoilerrakin, ez dakize, eta norbait lerrotik en plan de, oi, bakizuna bukatzen pelikula, eta jende en plan baino. Violentzia batekin. Ez dut oso ondo ulertu. Filma astean norbaitek bukaera aipatu zuen? Nik uste ez zula aipatzen, ez dakit oso garbi horitzapena. Uste zala troleatzen izan, ez? Kontatzera balijoa bezala. Eta jenderen erreakzioan zian, como, bazu belarriak tapatu, bestek txikituko itburua. Baina, guk ikusi genuen, dandik egun batzuta, nik jarraitzezun karteleran asko ontzan, eta bai, kuadrillan hola burutapenik ere ustet izan genula, ez? Ostia, ez da plantxarra. Ni junitzen behin zinemaran ere kuadriako batekin pelikula bat ikustera, eta eseritzen ari ginela, pelikularen bukaera kontatu zidan. Eta ez zaitin izaztuko, pelikula zen Remember Me, Robert Pattinson da protagonista, gaina bukaera da, agian pelikulari bazakit zentzua ematen diona, edo garrantzi handina duna bintzat, eta bukaera kontatu. Ez tala gertzen, por cierto, Harry Potteren zen. Egia da. Eta hitz egiten dute asko bere pertsoneaz. Aipatzen dute. Bai, Frederick. Batira, azkenekoari heldu beharko diogu. Hori da, aipatu dizu, The Larkins buruz zaritu behar genuela. Zer? Ezer. Harry Potteren Cedric. Frederick. Cedric. Hoi da, ez Frederick. Bueno, ya sin. Baina orduan, Cedric izango da, ez? Cedric. Cedric ez da? Eta ez
Derik, esan detelanik leno. Cedric. Barkatu, momentu hau ja eskudatu juten nahi zegu, Bai, barkatu. Zuekin, The Larkins. Idoia, Davila Uzkudun, konta iguzu. Gentleman farmer. He's a dealer with the junk. 50 hamarkada amaierako Kenteko familia baten kontakizuna. Pop eta Ma Larkin 6 seme-alaba dituzte, eta Inglaterrako landa zabalean ezten dituzte. H.E. Bates idazlearen The Darling Buds of May eleberri klasikoan dago oinarritua. He's got it in for your father, hasn't he? It's like your family's in trouble. All right, twins? Mostly. A village is alive, but there's always more. Want a hand? Quite capable. Komedia honek dauzka 60 minutuko 6 atal, eta Inglaterran atal bakoitzak 4 milioi ikusletik gora izan ditu, eta bilakatu da pixkat telebistako feel good fenomeno berria, pixkat bihotza bero uzten dizuten telesail horietakoa. Ez daukazunen gogoa dramarako, ikusten duzun ikusentzunozko horietako bat. Zeuna, egia esan, bai tonoa, bai estetikak oso itxura polita dago. Bai, ni gatu nahiz pentsatzen, Jose seme-alaba, Horrekin gatu zen. Ni horrekin gatu Hori da garrantzitsuena. Ni horrekin gatu nahiz. Baina interesgarria dirudi. Bai. Bueno, hortxe dauzkazue, laburpen egingo dizuegu eta aurrera egingo dugu. Puri-purian ditugu Return to Hogwarts, HBO Maxen ikus dezakezuena urtarriaren bataz geroztik, abenturen 21 estrenatu zen Prime Videon Being the Ricardos, ostegunean, unarekin batera, 6-an, bai, El Páramo, Netflixen estrenatuko dena, eta telesaile dagokienez, The Book of Boba Fett, Disney Plus edo gehien abenduaren 29 geroztik dagoena, eta orain txaipatu dizuegun The Larkins bihar estrenatuko da. Filminen, honekin konfinamenduko 10 egun horiek igarotzeko nahikoa ez baduzue, idatzi mezu bat bigarrenkafeabildua@gmail.comera eta bialduko dizkizuegu proposamen gehiago Idoia Dabilak sinatuta. Pila bat, arazorik gabe, zuek ez zaitezte kezkatu. Nik azkeneko gauza bat aipatu nahi dut. Esan? Egun hauetan puri-purian dagoena da Spider-Man. Eta galdera bakarra daukat, ikusi duzu? Ez, baina nola imaginatzen mundu guztiak ja ikusi duela, Oso ondo. Listo. Ikusen nahi dunak ja ikusi du. Begira, eta ez dunak ikusi nahi ja kontatu diot, hori zabatzen. Bukaera kontatu diote, Ez dut ikusi, baina spoilerrak ere irentzi ditut. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu oraintxe, guk aurrera egingo dugu, Idoia ez dugu agurtuko, gero nahi badu beha joan egingo da, oso autonoma da, baina guk gonbitea behintzat hemen gurekin geratzeko botako diogu. Kantu bat entzungo dugu, Kalexikoren Acapulco giroetara joango gara, eta segituan gara zuekin. Urte berriari buruz aritzeko, asmo berri buruz, zuen zerrenda hoiekin zerez egin, bueno, edo nahi duzuena egiteko, baina horren guztiaren inguruan, eta oraindiken gure azken txampan ere Julene Ilarramen izango dugu, izan inurri proiektuari buruz aritzeko. Beraz, bueno, plazer baduzu bintzat geratu hor gurekin. I'm going down to Rosemary's. She never does me wrong. She puts it to me plain as day and gives it to me for a song.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ba, hartu ez pasarete, guk gogorarazi behar dizuegu urte berria hasi dugula. ¿Qué ocurre ayer? Fue hace tanto tiempo que el sol se ha vuelto a poner. Eta urte berriarekin deno dauzkagu alako burutapenak plan berriak egin, urte honi ez dakizen bat zerrenda ezarri, konfinamenduak ere mantzigun, hemendik gizarte hobeago bezala aterako gara. Lengo nik usin un meme bat, 2022an gizarte mierda berdina izango gara, esan, ostia, ze ona. Nik uste ja erabaki deula hori gezurra izan zela. Bai, ez? Gizarte bezala onartu dugu, ez gara pertsona hobeak eta listo. Baina, bai, 2022arekin, urte berriarekin, ez dakit zergatik oso ondo, ziklo hasiera horrengatik, ja egun batzuk badarmatzagulago argi berriarekin, egu berriaz, bueno, geroztik edo pixkalenagotik ere bai, baina bururatzen zaizkigu horrelako joerak eta mundu guztia dabilez ez urte berrirako, eta hau inberde, eta bestea, eta gu batzu batzuk ekarri ditugu, asmo berri estandarizatu batzuk ekarri ditugu, hoien inguruan hausnartzeko edo hueltat emateko. Llego tarde, no vi a nada. Esaterako, oso tipikoa, kirola egitearena. Bai. Argaltzearena. Bai. Batzutan bata bestearekin lotuta, baina ez ala beharrez. Ez beti. Gehiago irakurtzarena, idoiak erronka aipatu lehenago. Aurten liburu bat irakurriko dut hilabetero, eta horrelakoak entzuten ditugu. Baina realista naiz eta erronka hori ez diot jarriko nire burari. Ondoi da. Hori da. Horrela diote, adituek. Hemen sasia ditu da pila badago, baina helburuak izan badurtela realistak. Claro, eske zein da asmo honen aditua, zein izan daiteke, zein ikasi behar dezu hori izateko. Zein da zure ofizioa? Ekitaldien antolakuntza eta horiek eramate dituztenak, seguruna, eukiko dute hortik asko. Zer? Zine mikro jetxiko jo. Zea, Maia? Jode, ekitaldiak antolatzen dituztenak, ezkontzak eta ez dakit, jaialdiak, talakoak, horiek eukiko dutela asko hortatik. Ze, igual, dakatideia bat, eta hasiko gaiten hau, eta ekarriko dugu hau, eta ekarriko dugu bestea. Aizu, igual ez gairitxiko, edo presupuesta hau izango da, ez dakize, horiek eukiko dutela seguruna errealista izateko gaitasun hori. Vale. Bueno. Edo... Kujuri zaraituz. Bestela zein... Kirurgia estetikoa egiten dutenek, baita? Ez detu lertu. Ez tanik, Argaldu nahi ditut, liposukzioarekin argaldu nahi ditut 40 kilo. Tardun medikoak esaten dizu, bueno, nire ditugu 20 eta gero ja ikusiko dugu. Eta ze egiten du, kirurgia estetikoa? Bai. Hau zoraita raro hor? Ez dakit. Ai ama, bueno, berdi. Ezin dizula espero Adonis bat izatea kirurgia eta gero, ez? Baina beak esaten du izena, bera. Kirurgia? Zirugia estetikoa izaten da, ez, ebakuntza estetikoa. Euskeraz, bai. Kirurgia erabiltzen da. Edo... Kirurgikoa, de hecho, beste gauza bada. Zirugiarekin, ebakuntzarekin zer ikusia duena. Zirujauak zirugia egiten du, baina, eta tratamenduak kirurgikoak izaten da. Kirurgia estetikoa, existitzen da. Bai. Kirurgia plastikoa da izena. Euskeraz, orderaz? Euskeraz, kirurgia plastikoa espezialitate medikoa da, bai eta baketa kirurgiko baten izena ere, teknika honen helburua giza gorputzeko atal zehatz bat erabiltzea edo hobetzea da. Kirurgia estetikoa. Wow. Boom! Eske, nintzen ulertzen, nahi? Bidun ulertzen. Baina, eta operazio bati ebakuntza deitzen badiogu. Bai. Ez diogu kirurgia deitzen. Ja, ja. Jarraitu ezakegu mesede. Bai. Eta eskatu geha. Bueno, orduan, wedding planerrak, kirurgia estetikoa egiten dutenak. Eta realzalek.
Realtzarek ere bai, realismotik. Wow. Ia realtzarek puztuta daudela. Baina etxen, itzuli gaita zen, zuk inigo, esan behartzen nuen, asmo honak izan behartzuela? Bai, adituen arabera, edo sasia dituen arabera, asmo honak izan behar duela. Bat, zehatza, adibidez, nahi dut, hizkuntza hontan, Alemanieran, B bat maila gainditu horten. Bueno, zehatza. Ez, hizkuntzak ikasi nahi ditut. Eta hor airean utziz, horrek estresa handia sortzen du. Izan behar dute, egingarriak. Espadien batzu, Alemaniera hitz bakar bate ikasi inoiz, batean, ez dakit, C bat maila urte beten ikastea, uste dut, ez dela realista, edo, bueno, hori hizkuntza eskolara joan da esango dizute, baina hori ezin da egin. Izan behar dutela mugatuak. Ez dula balio 17 asmo berrirekin. Aurten, kebaranta guzoz egingo dut biziletan, 7 hizkuntza ikasiko ditut, nahi nuke egin bizikletan hartu edo trenez, ez dakit, zetaren ibilbidea, eta, bueno, mugatu behar dira, eta jakin denbora, eta bestela, asmo berriek onak izatetik, txarrak izatera ere pasatzen direla segituen. Hori deitzen zaio smart. Coaching modernoaren arabera. Bai. Coaching modernoaren arabera ez enpresa munduan, enpresa giroan. Bueno, coachingan. Enpresa giroan coaching asko. Mani ondo inaiz, zero asmo berri ditut. Nik ere, zero. Hori da, egingarria, realista, zehatza. Igual zehatza bat 0.0, ez? Ja, hori baino zehatzago, baino. Nik aitortu behar dizuet, asmo honak eta asmo honen zerrendak asko gustatzen zaizkidela. Vale, zein dira zureak adibidez? Hizkuntza bat ikastearen inguruan adibidez. Ze hizkuntza ikasiko zenukete? Nik urtero esaten dut frantsesa hobetu nahi dudala, nire frantses maila hobetu nahi dudala, eta gero ez dakit, hortxe dago, frantsesa abandonatuta. Nik katalana. Beti eukidut argi. Zuk Idoia? Bueno, nik japoniera ikastet, baino oso maila bajua daukat, eta igual planteatu beharko nuke azterketa baten batera aurkeztea. Behintzat maila xumeen. Behintzat helburu bat jartzeko. Nik esan beharra daukat, hemen gaudenotatik usteet, Idoia japonieraz hitz egiten entzun duen bakarra ni naizela. Egia da nik ez dut entzun. Eta ojo, igual da nik 0,00 dakidalako, baino... Cuidao. Gainera, murgiltze lingüistikoa egin zen. Japonian entzun duzuzuk. Bai. Japonieraz. Bai, eta japoniarrek ulertzen zioten. Ara? Bai, hoi izaten da alburua, bai. Bai, ez zure irakasleak ulertzearekin ez duzu gehiagi egiten, ezta? Ez. Nik gauza bat kontatu nahi dizuet. Asmo honekin erlazionatuta. Haien egongo zareten ni bezalakoak zaretenak. Hau da, asmo honak urtero egiten ditugu, zerrenda osatzen dugu, hau egin nahi dugu, eta beti gainera, lehen aipatu dugun bezala, urtarriaren batetik aurrera. Ez du balio, otsaiaren 7 hasiko naiz, ez dauka zentzurik nire buruan. Urtarria bat edo iraia. Ze iraia bada urte hasiera moduke bat, ikasturtearen hasiera da, beraz, eta orduan, ezaketa gertatzen zaizuen, baina niri gertatzen zait urtarriaren batean hasi nahi balin badut. Eta gaizki hasten balin banaiz, gero zindut berreskuratu. Enaiz kapaza. Eta esate bezala 8 hasiko naiz ikasten? Hori da. 8 eta 5 balin badea, ja 9. Hori da. Eta txikitan gertatzen zitzaidan eskolan kuaderno hartu. Eta ez dakit, hasten ditzen idazten eta dena super narratxa. Eta igual imaginatu zen, iraiak 20. Iraiak 9 klaseak hasi, eta iraiak 20an, ja kuadernoa narratxa. Eta orduan esaten hon, urrengo urtean txukun. Nintzen kapaza. Momentuan bertan aldatu. Eta urtean zehar, berriro itura honak hartu, eta arazo konpontzeko. Ez, urrengo iraian ja, orduan bai txukun. Eta urte hasierako asmorekin berdina gertatzen zait. Beraz, gaur, dieta ez badut egiten, listo, ja urrengo urtean. Wow. Ze presioa gaurko egunaren inguruan. Bai. Ondo noa, Ondo noa. Bai. Vale. Ze nik ere, osasuntxuago sentitzeko, eta
argaltzeko, itxuraz ere, argaltzeko, esan, ez dakit, hobeto jaten hasiko nintzela, eta gaur, ondo noa. Ea, ba. Gaur, aipatu duzu lehen Amaia, bai. Podcast bat Mai Etxeberria publikatu dela. Hemen egon zela, gaur ezakit egiten. Eta daka baraua hautsiz, ustez ditzen dela podcasta. Eta gaurkoa zen... Pixuzentrismoaren inguruko. Osasuna eta pixuzentrismoa. Oizen. De hecho, oizen uste dut izan burua. Guri justu gaur etorri zego perfectamente. Bai, uste dut alare honen inguruan guk asko sakontzeko aukerarik eta jakituriarik ere ez dugu. Baina, badaude osnarketa batzuk azken egunetan, atzo honintzen behitake berria egunkarian publikatu zuen hasi da, atzo eran egun, nago ziur. Gorputz normatiboen inguruan eta asumitzearen inguruan gorputz normatibo hori bilatuko ez duzula eta horren ostean erabakiak hartzea eta osasuna, kirola, dieta, gorputz normatiboak, urte berria, ekuazioan saltsa asko sartzen dira eta horren inguruan eta pixuzentrismoaren inguruan Mai Etxeberriak publikatu duen horrek ere ustut argi pixkat eman dezakela eta hor eztabaida sakona dago, akaso egunen batean guk ere heltzeko moduan ze kontzeptu asko nahazten dira, pixua galtzea osasuna baldin eta gorputz normatiboak onartu baina edo ez normatiboak onartu baina horrek osasun alde batera uztea ezpadakar noski. Eta hor badago la saltsa pixkat eta kontzeptu asko igual nahiko okerri integratuta dauzkagulaz gure gure egunerokoan. Utziko dugu. Bai, nik aipatu nahi nuen, nik bezala asmoa balin badaukazue, ez dakit, pixua galdu nahi balin baduzue, kilo batzuk, edo argaldu nahi balin baduzue, oberena dela profesionalekin hitz egitea, eta proposatu behar nuen, egiteko analitika batzuk, baina gure sistema ez dago agian momentu honenean hitzordua eskatzeko. Uste dut, atzoko kontaktu zuzena, bikote harreman bateko kontaktu zuzenaren PCR Osakidetza hilaren 9 ari dela ematen, emaitza 2 egun ere luzatzen ari da, asteburua garrapatzen bazaitu erdian gehiago, beraz, gaur egun gerta daiteke, zu kontaktu zuzena izan eta gaur infektauta egonik, hilaren 3an 10 eguneko tarte hori pasata, hilaren 13an zure PCR-an ere emaitza jasotzea. Bai. Wow. Bai. De la hostia, kate horin. Erkia zide gurtia. Beraz, kontuz, mendian atope hasi zaretenek ere, kontuz, ez txingu. Nei begiratu dit. Kontuz, gero traumatologian itzordua eskatzeko eta arazak edukitzak, beraz, kontuz. Baina, eske horrere badator, kirolean hasten den jendea, nola hasten den? Bai. Ze badago jende asko, hasten dela, 2022an ingo dut kirola. Eta batean hasten da, ez dakit kirolari profesional bat izango balitz bezala entrenatzen, edo ez dakitzen mendi igotzen korrika. Osasuna ere bada gure limiteak ezagutzea, eta batez ere fisikoak. Ze baldin bagoaz burugabe, hori ez, ni hasiko naiz guzturre igotzen korrika. Eta, ez dakit guzturrek badaka, baina zuebak egoko dut 5 minututan. Ez, esan edet, zentzudun jokatu behar dugu, gure buruekin, baita gure ariketa fisikoarekin. Nik Inigok bota dituen gomendioekin osatu dut nire urteko asmo ona dena. Dela bat handiena, dela lilatoian parte hartzea. Ze, hori neurtu daiteke denboran, ez? Hau martxoan izango da, gainera lilatoiaren webgunean atzera kontaketa bat. Badago horrela presioa sartzeko. Nik ez dut ohiturarik naiz ateratzen korrika egitera, baina 5 kilometro dira eta gainera nahiko giro lasaian, hau da momentoren batean, oinez jarraitzen badut ez da zer gertatzen, beraz egingarria da, eta baditutola hilabetetxo batzuk prestatzeko, beraz nahiko ondo. Baina ondo diozu, hilabete batzuk prestatzeko. Eta nien naiz aditua, baina badakit adituen iritziare hau dela,
lastraketa labur bat egiteko ere, gorputzak prestakuntza bat behar du. Behar da profesional bati galdetu izu. Nola egingo dut entrenamendu plangintza hau. Ezin da egunero korri egin adibidez. Artikulazioek ez dute ontzat hartzen, batez ere inoiz korri egin ez duzuna. Profesional batek bestelako lanak egiten ditu. Zapaltzearen kalitatea, asfaltuan, mendian, non ari zaren, kontzeptu, gauza asko daude hor. Eta batez ere, korri egin behar da aurreruntz. Eta korri vertikalki egiten baldin baduzu, denbora batean ondo, baino luzean, gaizki ari zara. Ui, zetori bilatzen? Bai, zu korri egitean, bilatzen duzuna, zure gorputza, propulsio batean eramatea, horizontalki, alegia distantzia bat egitea. Zu gravitatearen kontrari balin mazara etengabe, ta klun, hor gorputzak asko sufritzen du. Eta hortarako, inbarra pixkat entrenatu, korri teknika pixka landu, gauza asko daude. Eta berotu, mesedez lesio gehienak, bueno, ez dakit gehienak din. Eta gomenari gara esaten gauza asko, baina adituen gana jo eta galdetu benetan dizu. Nahi dut korrik hasi eta lilatoia egin martxoan. Egintzen ezaki oso gutxi entrenatuta, 5 kilometro dira, gaztea baldin bazara bereziki, egin daiteke, arrisko handiegirik asumitu gabe. Nik oraindik ezin dute. Baina, hori ondo egitea askoz gauza bea da, eta benetan gorputza hoitzea pixkanaka korri egiten, eta atsedenaldiak izaten, eta zeiraupenetan korri egin, eta... Bueno, hor asko dago, profesional pila, zalantzari baduzue, bigarrenkafeabildua@gmail.com, guk karriko zaituztegu harremanetan dozen ardi batekin. Hori da nere aurtengo erronka. Eta beste behar bat kirolan inguruan oso modan dago, puripurian dago, crossfita. Ui. Kontuz crossfitarekin. Kontuz. Ez gara kirola dituak, ez dizuegu esango zuen artikulazio edo giarrentzako ona den ala ez. Baina, harreman, bikote harremanetan, ikaragarrizko ondorioak izaten ari da crossfita. Joera bat sumatzen ari gara, crossfitean izena eman, eta crossfitean maite mindu egiten da jendea, beraz, kontuz. Bueno, maite mindu. Edo maite mindu gabe... Ariketa fisikoak. Beste mota bateko ariketa fisikoa egiten duten. Dibortzioak gertatzen ari dira crossfitaren giroaren inguruan. Hau, ez dizuegu hor dela, edo nola esan, gertatzen ari dira bikote harremanetan arazoak. Kontuz. Bai. Kontuz. Nik ez hautzen den jendea crossfiten hasi dana neska politia daudelako. Hori adibidez, izango litzake seguruna bere urteko asmoona, urte hasierako asmoona, eta ez, osasuntxuago egoteagatik egingo dut, ez, ara, baixe. Euskal familia tradizionalaren akabera izango da crossfita. Akaso, errua ez da crossfitarena? Errua monogamiarena izan daiteke? Izango da. Perspektiba kontua da. Izango da. Ez, ikuspegi kontua da. Bueno, baina crossfita pixkat pasarko egala, zieran ralina izan zen bezala. Triatloiak ere eukizu nolako goraka da. A ber, aurten zein izango den. Eta izue crossfita eta kirola egite oso ondo dago, baina gehiago irakurtzea ere gauza ona da. Idoiak ez du helbururik planteatu, baina nik badakit apostingo nuke urte amaitzerako ni baino liburu gehiago irakurriko dituela. Bueno, bat irakurtzen saiatuko, naiz? Eski horrekin jaia irabaziazu. Jasta, nahikoa. Betiko erronka izaten da, eraztunen jaune irakurtzea. Bai, Bai, edo dun edo lakon bat. 1000 horritik gorako oitako bat. Wow. Nere gaur egongo maila ikusita ez da realista. Ez da realista. Bueno, irakurtzen baizu olako bat, urtean zehar, urte osoan bat. Konbaliatze du, ez? Claro. Beste 12 irakurri beharrean, olako bat. Zan daitek. Igual loi merkot. A ber. Hori, gehiago irakurtzeari izan daiteke helburua. Zer daukazue oraintxe, la mesanotxean, zer daukazue... Nik daukat... Asteko edo hasi berritan? Minan daukat. Aha. Dei. Zuko juri? Zer barkatu? Barkatu. Ea ze liburu duzu nola eskuartean edo asteko edo... Irakurtzera naiz Susana Tamaroren donde te lleve el corazón, te lleva el corazón, horrelako zerbait. Oso interesgarria da. Da, amona batek bere bilobari gutunak idazten dizkio kontatzeko bere bizitzan olakoa izan den, edo zertaz damutzen den, edo zer ez, eta hori da. Zokidoia? Ni nahiz irakurtzen, por favor, cuida de mama. Ui. Kyung Suk Shin, korearrarena. Ze izenburu polita. Bai, ama bat, 60 urtekoa desagertu egiten da, eta da pixkat
ikuspuntu desberdinak amaren desagerpenari buruz. Damuak, adibidez, ama nola tratatu duten, eta oso sentibera da liburu. Eta zuinigo? Ni nabil, oraindik. Bukatzeke. Deep in a Dream. Baina eski, honek seire onda pikurri dauzka. Vale. Chet Bakerren gau luzea edo. Eta hemen gertatzen zait beste arazo bat. Batean aipatzen dula liburuak ikarrarezko ikerketa egiten du, ez da izen bagarren urtean Gerry Mulligan agertu zenean Chet Bakeren inguruan grabatu zuten bertsio bat, ez da izte diskografikarekin My Funny Valentine abestiarena, eta hori da Chet Baker bere digitazio edo bere fraseo onenean zegoen momentu baten. Egiten du liburua itxi, YouTube, eta entzun esan, wow. Eta orduan Gerry Mulligan da, zenez altxatzen da, Gerry Mulligan kartzela ez da gizeta, gauz asko. Eta Kirmen Uriberen izturden aurreko bizitza, hortxe dokat, asteko edo, pixkatola zai. Tentazio moduan hor. Eta hau esan da, plan asko egin daitezke, baina guk aurrera egin behar dugu. Beraz, oain bai doia, agurtuko zaitu. Aio! Keep calm and bigarren kafea. Y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Vuelvo a recordar una historia en blanco y negro, las palabras de un viejo refrán. Vuelvo a encontrar tu memoria escondida, esos ojos de cristal. Esperientziak egiten gaitu jakitun, inor ez da ikasia jaio, baina bizitzaren irakaspenek ez dute beti eskemarik edo erritmorik. Batzuetan dena ikasi behar duzu eta beste batzuetan ikasi duzun guzti hori ahaztu. Cobarde quien no canta, gritaban los valientes caminando al carbón a trabajar. Los días en la sierra. Minbizia bapatean etorri eta irakaskuntza prozesu guzti hori goitik behera aldatzen duen gaixotasuna da. Tabuz eta desinformazioz inguratutako gaixotasuna, baina milaka pertsonei eragiten diena. Prozesu gogorra izaten da eta prozesu horren edozein ertz dela ere oso zaila izaten da erreferentziak topatzea inguruan. Para no olvidar que cantando se alegran los corazones, cantar a la vida. Julenek oso gaztikasi eta desikasi zuen. Bere azalean bizi izan zuen inguruko baten prozesua, eta argi izan zuen norbaitek hori pasabar bazuen bere laguntza eskainiko ziola. Eta horrela egin zuen. 2019an aurkeztu zigun Izan inorri, hartu eman batean, indarrean eta elkar zaintzan oinarritzen den proiektua. Sin cesar, todo el campo está florido, cantemos esto juntos, amemos que la vida... Julene Ilarramendi, Elexpuru, da inurritegi honetako sortzailea eta gaur gurera gonbidatu dugu dena kontatzeko. Ongi etorri, Julene. Kaixo. Eta urte berri hon orainik ere. Egia da, claro, egia da. Ez dugu ezarri noizarte esan daiteken hori. Nik usteet urtarri josoan zehar ikusten dituzun pertsona berriak. Soilik urtarria. Atzo Txiolandian, Tesan Donegi galdetu zuen hori eta Iban Frantziago Turrean lankide izaten dugun kolaboratzaile batek esan zion, nire nintzen gogoratzen, behin Iñigo Asensiorekin konversazio duki nuen eta harek esan zidan urtean lehenengo aldiz ikusten duzun arte erabilgarria dala urte berrion. Zuk Jose ikusten duzu lehenengo aldiz uztaien eta esaten diozu urte berrion, Jose. Hori esan zion nire 2008ko bertsioak, baina gaur egun ez du sinisten jarri diote. Hau alaxi izango da, Iban, orain esaten dezula, bai, sonatu nahi dit, baina ez dut benetan sinisten. Zu izan zea pixkat optimista. Uztaia ikusten baiz abenduan. Jo, baina urte berrion horrek balio du urren urtekorako. Urte berrion biderbi. Bueno, bino gaur balio du. Gaur lehenengo eguna da urte berri honetan. Astea utziko dugu, ez? Beintza gonbidatu ekin. Ez, urrengo astea ba.
Goiuri, zuk zein nahi dezu Pinu hori noiz arte ukiko du hemen. Pinu, hau, atzo lagun batzuk galdetu nien, eta esan zidaten errege magoen kabalgata pasatzen denean gure aurretik, jak, jazta, momentu hortan kendu behar dugula. Claro, egia da, barkatu moztu izut. Enez kontziente bain dikan errege gaua eta falta diela. Bai. Wow. Ongi etorria. Hau ez da inoiz bukatuko. Ba, horixe, Julene, ongito horri eta urte berri hon, Esango nun, gu hemen, Julene... Esango nun. Ai, bueno, urte berria da, ez dituzute modu berriak asmatuko nerekin. Pasaduela Tolosatik urrun, aste pasatxo, 10 bat egun, eta ikaragarri lezotartuta dator. Bueno. Duzute, bai, ez uste jendea izan denik, ze... Gutxikinen, naiz? Baina, bueno. A ber, berdin nula! Guazen inurritzegira. Amaia, urte berri hon! Ai, ama. Julen, eguk esan dizugu mikroiriki horretik oso jende jatorra ginela. Bai. Eta humilak ere. Eta humilak ere, bai. Ez dizuguna esan da, atutan, pixkate, burua ere, jo nahi tentzegula, eta... Aztu egiten zaigula hemen zaudetela eta zerbaitera etorri zaretela eta... Eta ez garela hemen protagonistak eta... Venga, guen bai. Venga, inurrit egira, guaz. Trata de arrancarlo, Carlos. Ze? Ui, Goiuri, adina erori zaizu, adina erori zaiola, plonk, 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 idoiaren aulkiraino iritsi da, zure adina kolpeka, klonk, klonk, klonk. Referentzia zarra da, bai. Da zarra zuretzako. Ja, baina... Entzulei esplikatuko dugu, da zarra entzulentzako, da oso referentzia estatu espainiarrista. Ze da Carlos Sainz pilotoak, behin Dakar bat izango zen. Bai, autoan zijoan. Ez Dakarra rali bazan, munduko rali txapelketa edo lako itzorduren bat. Eta 50 metro faltan oso gutxi motorra gelditu zen. Eta horren atera zen Moia bereko pilotoa zenak. Eta ura zertzen Galiziarra izan daiteke. Ez dakit. Gauza da hoidena... Por el amor de Dios, osazka itzitu. Zun premio de Carlos, trata de arrancarlo, esate zion, eta bolako... Trata de arrancarlo, Carlos, ya gero bihurtu zen, horrelako gauzetarako, venga, moitu, Bueno, vale. Eskerrik asko. Aurrera, Carlos. Goiuri hori da 8 urteak betetzear dago, eta... Nabari da. Gaur 8 Goiuriren urte betetzeak izango dira. Urte betetzea izango da. Norbaitek opariak bialtzen hasi nahi badu, Rondi 15 Tolosa, 2000 Gipuzkoa. Horain bai, inurretegira, venga. Venga, eskerrik asko. Joño. Bueno, sarrera superpolita galitu zait. Egia da. Oso. Eta hautsi dezute magia guztia. Gero webgunera igotzerako orduan moztuko dugu orain sartzen ari garen txapa guzti hau. Vale. Beraz, Amaia, heldu honi ta just orain, 3, 2, 1 zurea da. Inurrien antzera pauso txikiez eta denok elkarrekin gauza handiak egin bait ditzakegu. Hoi, esan zenunzuk aurkeztu zenunean proiektu hau, eta izena da izan Inurri. Bai. Zergatik Inurrien erreferentzia hau? Bueno, Inurriak egia esan nire amak zezkan tatuatuta hankean. Eta nitan ere izpak nahi genuen tatuaje bat komunean nire amanekin egin, eta nire amaz animatu zen. Baina gero kimioa dela eta horrela, esan zioten ezintzula tatuajerik egin. Orduan nitan ere izpak dauzkagu Inurriak tatuatuta. Zepolilla! Eta orduan, pixkat ere gero, esan Inurri. Eta gero pixkat, hitza edo pentsatzen zergaitik izan ziteken, Inurria txikia dira ez, baina batera dijoaz, eta gauza handiak adituztela lortu. Eta pixkat horti dijoa. Egia esan, oso polita da. Esan naia, baina... Oso polita da? Bai, ematen dio indarra, Ez dakit, nahi Inurri hitza asko gustatu izan zait beti. Eta iruditzen zait oso polita dela. Ze kuriosoa, ze gauza txikiak... Oida. Baina izenak zenbateko indarra daukan, eta esan nahiak zenbateko indarra daukan kasu honetan. Bai, egia esan bai. Eta, izenaren jatorria badakigu. Baina, proiektu honen jatorria, hastapenak, laguntzeko sortu zen hau.
baina zer nahi zenuen lortu, zer nahi zenuen aurkeztu gerturatzen, edo diozu, gaur egun noski, baina hasiera batean, zer zein zan zure asmoa? Egia esan da, hasiera batean enunkan asmorik. Osa, sortu nuen pixkat, behar ban ekalako ez, nire 10 urte egon zan gaixo, nik 10 urte nezkanetik, 20 urtera gutxi gara bera, eta, bidean zehar, hiru minbizi diagnostikatu zioten, eta hasieran txikian nintzaren, nintzen oso kostiente, baina gero eta handiagoa, bai zela kostiente, zer gertatzen ari da, ez, eta azkeneko urtea bai izan zala, igual gogorrena, eta hor, bai senditu nula behar bat, ez, kontatzeko, neukana, ez, osea, hasteko inurri sortu nun kontatzeko. Osea, nire esperientzia kontatzeko eta iruditzen zaitelako, eta geroz eta denbora aurrera joan, iruditzen zait kontatzeak oso ondo egiten dula, ez. Orduan, irikin nun inurri, ez, ni bakarri gainera, Instagram bat sortu nun, eta, Instagram horretan, jarri nun pixka bat, nire bizipenak, ez, nire amaren historia, eta hor kontatzen nun, historia guztia, eta gero gomidatzen nun, norbaitek nahi badazu nerekin proiektu hontan sartu, animatze zala, idazte ziala, eta eta hor sortu zen inurri, Mirenek idatzi zialako, beste inurriko kideak. Eta pixka bat, gure ideia zen, ilustrazio bat sortu, gure ama ilustrazio izango zana, kamiseta batzuk egin eta dirua lortu. Eta gero diru horrekin, zerbait egin. Egia da, orain ikusi zuen bezala, gauza aldatzen dijoala, eta ja, ez da bakarriko baizik eta sare bat sortu nahi dugu. Eta pixka bat hori da orain, ez? Sare bat, nun ahotsa ematen zaie emakume, gizon esan nahi, minbizia pasatzen duten pertsoneri, eta, saiatzega, mundu hontan tabuak diren gauzak ere, azalerazten. Zuk esan zu hasi zinen bakarrik, baina uste bideo honetan etxala bakarrik egon. Laguntza asko jaso dezue, baita hasieratik suposatzen dut, eta jende anonimoa, baita jende ezagunarena ere. Saretze horrek zentzu gehiago eman dio proiektuari, edo eraldatu du beste modu batera, edo zerk eragin du proiektu hau batean, profesionalizatu edo, gaur egun dituzuten proiektu guztiak ekartzera, izan da zentzu gehiago hartu dulako edo eraldatu egin delako guztiz? Nik uste pixka dana, ez? Azkenen egia da, nahi gabe egiten den gauza badala, ez dauzkagu proiektu finko batzuk edo sortzen dian gauza dira, geroz eta jende gehiago izan daiteke esaten dute, ez? Ez dala kasualidade bat, ez? Bezik eta kasualidade bat, ez? Elkartzen geha eta zerbaiten gatik elkartzen geha, askotan esaten zuten minbiziak batzen gaitu, ez gaitu minbiziak batzen, bizitzak batzen gaitu, ez? Orduan, jungea batzen, jendea etorri da, eta egia esan da, jende horri eskerregia da, geroz eta indar gehiago daukala inurrik. Eta, zehaztu behar dugu gauza bat, ari gara egian pixka bat abstraktuki hitz egiten, baina, webgunean ere azaltzen dezue etxeatela profesionalak, etxeate, bazakit psikologo eta, bazakit, baina, bai... Barkatu, ez zaretela profesionalak. Baina, hala ere, laguntza hori ematen duzu bai ekonomikoki, bai emozionalki ere. Bai. Denak talde osoa zarete gertutik bizi izandako pertsonak osatuta, edo... Ez, egia esan da, oraintxe, taldea horrela estrukturalki ez, iruk eramaten dugu, Miren, Kuerdo, Irati, Jauregik eta nik. Nik bakarrik pasadet minbizia, minbizia, nire amak pasadu minbizia ez, gertutik beste biek ez dute pasa, baina egia esan da inbulukatu daude guztiz. Mirenek esatezun ez dala ere zerbait igual bizi beharrez, hortan implikatzeko eta egia da. Eta... hori, hirurak ez dugu osatzen, baina, bai, dala, pasatzen daula, eta azkenean, orain bai, daukaula kontaktu gehiago minbizia daukan pertsonekin, orduan, bai, ezagutzen daula kaso gehiago.
azkenean, osasun arloko langileak izan gabe ere, helburua da komunitate bat sortzea eta horretarako, edo zeinek balio du, ez? Intentzio balin badauka behintzat. Bai, eta gainean ustez esperientziatik ere asko ikasten da, eta ez hortik ere esaten genuen azkenen adituek bere lekua daukate eta guztiz beharrezkoa dira, psikologak, danak, baina ere beste partetik ere bizi izan dutenak ez, beste modu informalago baten, erresago baten igual ere jendea hurbiltzeko, adibidez ni oain doluk saio batzuk ematen ditut eskola batzutan, eta nik beti esaten den, ez naiz doluan aditua. Nik kontatzen dutena da nire esperientzia, eta azkenean, esperientzia horrek lagundu aldin badezake, ondo, ez? Askotan laguntzen du, ez? Bai, uste daiet. Eta norberak ere ulertu behar du dolua igarotzeko edo gainditzeko edo bide hori egiteko prozesuan lagungarri zaion edozein laguntzak balio behar duela, eta ez dagoela laguntza normatibo egituratu garbi bat, ez? Zerk laguntzen dizun, zerk sentiarazen dizun hobeto, horrek balio duela, ez? Bai, eta gainera askotan gaizki sentitzen ga ez, irutze deulako bide bat jarraitu behar degula, ez, dolu prozesutan ere bide bat jarraitu behar dela, baina ez da horrela, bakoitzak bere modu dauka eta alik eta hoberen egin saiatzen da orduan. Inurri eta ni ez natur hemen juzgatzera bakoitzaren bidea, baizik eta laguntzera bide hortan, ez? Bai, eta egia esan gainera ez dela bakarrik agian izango dolua, ez? Jendeak beharko du laguntza ere, hainbesteko desinformazio edo ez dakizula zehazki ez, minbizia oso garrantzitsua da eta inguruan asko entzuten duzu eta tal, baina benetan zuri gertutik pasatzen zaizunean edo zuri gertuko norbaiti ikusten diozunean prozesu horretan bapatean sartu dela eta ezin dela hortik atera, tokatu delako. Oso ertz asko ditun prozesua da, eta zuek bazeate aktivista ere beste gai batzutan, ez bakarrik doluak edo prozesuak beak ditun gauzetan. Minbiziaren tabuak haustea ere bada, pixka bat zuen helburua, ez da? Bai, guztiz, bai. Hoi asiratik oso garbi genekan ez, minbiziak baditula eta gu asko, gaina, emakume izateak ere minbizia edukiz tabu gehiago ekartzen ditu ez, eta pixkatu ere islaratu nahi genuen. Eta lan egin dezuen pertsonekin, hau da, gerturatu zaizuen jendea, edo zure gana etorri diren pertsonak, gai honekin ere, tabua eta informazioa edo, horrekin ere uki dute hori lantzeko gogoa edo horren inguruan asko partekatu zuen artean? Bai, nik uste ere behar bat izan dela, behar bat iritsi zaigula eta hortik ere sorrarazi degula. Azkenean, nik beti esaten dut, nik ez daukat minbizia eta nik ez dut jasan. Orduan, nik ere ezin dut oso ondo esan zer gertatu daiteken ez, hile galtzezunean, bularra galtzen dazunean, baina egia da, iriste zaizkigunak bai jasan izan dutela bular bat kentzerakoan adibidez, presio hori ez, estetika presio hori, zer egin barret, errekonstruitu barret, ez, kanpotikan esan didate, un par de tetas jarri barri dutela, ez, asko iristen zegu kaletik, olako gaiak, ez. Eta hortan lan egiteko, noski, zuek seguru nahi izango zate, zuen artean gehien alko ez zuten alandu, baina zer uste duzu falta dela orokorrean gizartean edo zer da gehien faiatzen duna, eta buoiek oraindik horregoteko edo, eta buak edo inkluso esan dezuna presioa zapiarena ez daukazulako hilerik edo tratamenduak kendu indizulako bular bat edo zer gauza, zer da gehien aldatu berko litzakeena edo? Bai, hasteko, aintzane hartolak esaten duen bezala, ez dana ikusten, ez da existitzen, orduan, hasteko ez da ikusten, orduan nik uste eta siberko ginela erakusten, ez, eta nahi dut zait gabezi oso handi badaula mundu hontan ez, ze inurri hain txikia da eta hainbeste mezu iriste zaizkigu gure gana ez da hainbeste ere ez, bai, asko iriste zaizkigu, noski. Jendeak, ez dakila nola jokatu, ez dakila zer egin, ez dakila, nik esate, ez gabezi da hon, ez? Gu ez gela inezagunak edo gure gana hau dana iristeko, beste asoziazio batzuk edo beste, esan nahet ez? Ez dutela kubritzen hori, ez behar hori. Bai, egia esan, nik inorri ezagutu nire lagun baten bitartez, eta esan momentu hortan esan,
joño, benetan beraiek sortutako eta gero enteratu nintzen, nondik hasi zen eta hori dena, baina zenbat jende hongo da, ez duna ezagutzen hau eta beharra eukiko duna. Beharra eukiko duna erreferentzioiek eukitzeko, beharra eukiko duna informazio hori edo, hasieran esan dezun bezala ez, kontatze hori horrek emango dizun laguntza eskuratzeko. Baina adibidez erreferentziatan ere, zuek hasi zeate pixka lanean eta egin dezute egutegi bat. Bai. Bai, egia esan da, egutegiare beste improvisazio bat izan da. Ze, bueno, Elenitak bularrak endu zioten duela, ba hori, hilabete oso gutxi, esatzen jo, juren hortzen hau prozesua, baina super atope, ez dut nahi errekonstruitu, ez dakizte, eta ni justo aurretik ezagutu nu olatz da zapietan agertzen den emakumea justo, ba, ere minbizia pasata, eta bularra ere genduta. Eta elkartu ginean, hirurak zenik ikusi nun onden goztela Elenita ere olatzekin elkartza, pues pixkat ere, ba, behin hartan ere hori kontatzeko. Eta hortik, jo, eta ze argazki batzuk, eta egutegi bat! Eta zan, urri bukaera, zaro hasiera. Nola ingo dut, eta hasi ginean, eta gero Iratxek egin ditula argazkiak eta Uxuek egin dula maketazio guztia, ba, atope, eta atera dugu egutegi bat. Bueno, eta orain kontatu pixka, guazen egitea promo pixka bat, hemen. Egutegi horiek zer, nola ditugu eskuratu, nola... Bai, bueno, egutegiak, pixkat, esan duguna ez, pixkat, ba, emakumeen gorputzak azaltzen dira, normatikat edo ateratzen direnak, bular bakarreko emakumeak, eta lortu ditzazkezue, ba, gure webgunean, eta gero ere bai, ba, saltoki eta salmenta diferentetan. Gero gure Instagramen edo jarraitzen duzu hor dana azaltzen da, porren buruz, ez dakizkitanak, baina leku askotan eskuragarri daude. Guazen argitzea, webgunea da izaninurri.com eta sare soziala Instagrama ere izaninurri. Hori da, bai. Inurri, hori da. Izaninurri, da. Ikusten ari zarete orain streamingetik jarraitzen ari zaretenak, ba, hortxe argazkitxo bat, eta webgunea esan bezala, hemen jarriko dugu ba, zuek sartzeko, baina egutegia ez da, nik ikusten ari nahi hemen webgunea, eta egutegia ez da salgai dagoen gauza bakarra. Ez. Zapi koloretsuak ere, baitugu, izango dela, segonuna, zuen proiektuko gauzarik potenteena edo. Konta iguzu, pixka bat, zapi koloretsuak. Eta hain urteko garai konkretu bati mugatzen ez zen, orain egutegi erosteko momentua da, zapiak ere bai, baina nekatzen zaretenean, ja, urtarria pasada, urte berri hon ezin duzu esan, eta egutegia ja berandu xamar dator, zapiak erosten jarrai dezakezu. Hori da. Zapi ere beste behar batetik etorri zen, nik aspalditik ez, nera manekin entzun da, zapi onkologikoa ditzen zaiena ez, onkologiko hitza ditzen zaion guztiari, ja, prezio igoera batakarrez, eta nera mozatzen, zei txusiak dira ez, dira antikuatuak oso gutxi dauden, ez, ba, pixkat, investigatzen ez, zapi dauden, Donostia junintzen, eta zapi simple batek, dala, zala, kolore bakarrekoa, eta jartzekoa, 80 euro. Jonde. Ez, eta azkenen ere, oire guk inurrin esaten dugu, minbizia ere, ekonomikoki, asko suposatzen du, ez, orduan, eta asko suposatzaz gain ere, irutze egun zapi horiek ere gaixotasuna remarkatzen dutela gehiago, ez? Zaten guk honekin zerbait egin behar dugu, ez? Esan, zera ez, zapi batzuk sortu, baina ez zapi onkologiko batzuk, ez zapi batzuk bururako baizik, eta zapi batzuk. Zapi horiek erabili daitezke mila moduta, jarri dezakezu. Orain, jende jartzen du kamiseta bezala, gerriko bezala. Ari ikusten top bezala. Bai. Iaia pareo bezala ere bai. Ere bai, osea, bauka funtsa azkenean algodoiz eginda daude, medida ere esaktoa da buruan jartzeko, baina hortik aratago genuen izatea zapi batzuk nun erabila diferenteak eta edozeinek erosi ditzazken, ez? Baina bai, minbiziauten pertsonei doainik egitea. Hau da, nik erosita bat ez badut minbizia duen bati opertuko zaio doainik. Egia esan, bada, webgunean ikusi ez eta streaming bidez, badia zapiak hori ez, ateatzen dina pixka bat ere, gaixotasunaren inguruan sortzen den tristura edo gristasun hortatikan ateatzen dira oso alaiak dira, eta esan dezu, aizke oso bersatiak dira, ikuste ditugu mila modutan jantzita, eta gainera, nik enekin itintzen dituztela
bat salduta, bat oparitu. Nik uste nuen zela, batzuk saldu da gero, bat egiteko modua zeula. Baina, suposatzen dut hau ere, zuentzako ekonomikoki, izango dela bastante zaila eusten edo. Baina, badakit, doaitzak ere indaitezkela. Bai, hori da, azkenen pixkat inurrin nola funtzionatze dugu, ez? Bai. Produktuak, dazkagu beste produktu batzuk igual ere, merkeo diela edo, eta horiek erosiz ere azkenen diru hori donatzen da, eta inurri diru guzti hori gero gauza diferentek egiteko erabiltzen dugu, donatzeko, zapiak egiteko, ez daukagu diru asko, ez? Baina daukagunarekin saiatze gara, aliketa etekin handina ateratzen. Nik gauza bat aipatu nahi dut. Zapietan, zapi koloretxoak oso politia dira, baina irudikatzen dena, eske, are politiagoa, ze badago mundun kopetan muxu bat ematea, baino keinu xamurragorik. Jo, duela gutxi eukinun konbertsiazio hau lagun batekin. Eta, zure lagunak zatezun ez ez? Ez amaiak dio ez. Ez. Bai. Nik bai. Baina, egia da esan zela, berdin du, eske barkatu gaur nago, baina egia da beak esaten zela, kopetan musuak, dakan esan nahia, dela hain sakona ez diogula inoiz garrantzirik ematen, eta ematen ditugula oso harin kopetan musuak. Begira, aizu? Baina kasu honetan ez. Kasu honetan ja oso politak. Bai, egun hori oso berezia izan zen. Oso gainera, argazkitan argazki bakoitzeko pertsona batek minbizia dauka edo pasa izan du, eta beste da laguntzaile bezala, ez orduan. Guretzat ere momentu hori oso politia izan zen, zebain arten ere hitz egiteko aukera, eta guk beti esaten dugu azkenean nik oraintxe propaganda bat egin zapia jarri, ez dauka zentzurik, nik nire hemen badaukat, ez orduan. Guk beti ematen dugu garrantzia, binbizia pasaten ari dean pertsona horiei, ez? Eta berai hitza emanez, hiltzegu da, errealagoa dela. Noski, errealagoa izango da, seguru. Eta, hitz egin dugu, izan inorrik gauza gutxi behintzat ez ditu iten. Eta gauza oso garrantzitsuak ere egiten ditu. Hasteko, hontan implikatu dielako, dena delakoagatik. Baina, nik nahi dizut galdetu, ea, zapiak eta gutegiak aipatu ditugu, baina, zakit, zehose kontatzeko igual aurten... Oitxin, zer, sekretutxoak? Gauzatxoak. Gauzatxoak datoz? Gauzatxoak datoz. Ui ama, gauzatxoak datoz. Bai, ezin dugu geldik egon, eta beti dazka burun gauza asko egiteko, eta lehengo urtean, pandemia hasi aurretik, egin genuen ekitali bat, gure jalgin, gure lasarteko taberna batean, eta hor, bai zela gure intentzio ere bai, ekitali diferentek egiten, ez, minbiziaz hitz egin eta minbiziaz ez hitz egin, ez, pixka bat kulturarekin eta, hainbat esperientziekin ez, gauza polit bat sortu, eta aurten, ala den, horrekin jarraitu nahi dugu, eta, ja daukagu lehengo fetxa urtarriaren 30-ean. Ia betitxo bat. Bai, doka kafeantzokian, Donostin, egingo dugu bertsosaio musikatu bat. Eta gaia, minbizia izango da, eta bertan ere, inurrez zer dan, itzaldiren bat, eta, hainbat gauza egongo dira. Gauzatxoak datoz. Eta gainontzeko gauzatxoak, joango gara ezagutzen, baiestatu eta xehetasunak ezagutzeko moduan garen. Eskitagu joango gara, komentatzen. Jungo geha gu, baino etxera laizter, ze saioa agurtzeko orduare badugu, eta Julen ere agurtien marko du. Sorpresa bat webgunean? Gure lankide Iñaki Lasa. Bai, astu zait guztiz. Baina bueno. Nik ez dut ikusi? Hemen jarriko dizuet. Egia, bai. Hemen txedu gure Iñaki. Jarri duzu, eskatzet ikusten. Bai, uste bere bizia, ez? Pasazuela, eta idaztera ausartu zen, bai. Hor daukagu zati bat, jendearen esperientziak partekatzen ditu. Bai, ze polita den. Ondo Iñaki, ezken egin. Bai, ikusi non guztiz aztu zitzaiten komentatzea, egia da. Baina hori.
Behintzat, gauza asko ite dituzutela, eta gu jongo gala ere, hemen dikan aipatzen, eta datorren egutegia, edo datorren zapiak ez, baina toaiak, edo dena helakoa ateratzen badezue, gonbidatuta, gozate, bigarren kafera, etortzeko. Gaur Julenek lagun batzukin etorri nahizun, baina ezin izan dute etorri, beraz bi etorri da, agian urrengo batean etorriko dira zurekin. No sé, jatorrarea. Bai, oso jatorra. Bai. Mila esker, Julenen. Zuei. Horixe, Julen agurtuko dugula, eta zuek ere entzule, bihar bueltan izango gara, ze itzuli gara, eta egunero itzultzeko intentzioarekin. Bihar berriro! Amaia datorren astelen arte, zu ikusiko ez, Amaia bihar dator, nien dator bihar. Esago, no? Oain berria da, hau. Aizue, entzule, zuei, asteazkenean tartetxo batean behintzatu egongo naiz. Igual saio guztian ez, bihar jai. Baina Amaia, Maitena eta Goiuri hementsi izango dira zuekin. Beraz, arratsaleko lauetan itzordua baduzue, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, 2022 abiatu dugu gaur, eta ondo abiatuta ere, bagoaz, kroketa jatera, ez da garaia. Agur! Americano, ma si nati in Italia, sienta a me non c'è sta niente fa, ok napolitan, tu fa l'American. Eta ezkara orain dijun, ze kantu honek badauka arrazoi bat gaurko egunez 1920 jaiozen Renato Carosonen Napoline abeslari, pianista, jazz konposatzailea eta Tu vuoi far l'americano kantu mitiko honen sortzailea ere, edo behintzat hau ezagun egin zuen. Sorkuntzan horrena den, ez da bai dasko daude. Aio! Fa l'americano, americano, ma si nati in Italia, sienta a me non c'è sta Keep calm and bigarren kafea.